Denok normala denez lasaitzen hasi gara, ikusi besterik ez dago, eguraldi ona, jendea lasai kaletik, hori normala da, baina ezin dugu gure burua engainatu. Ezin dugu engainatu laino beltzak datozkigulako krisi ekonomiko eta sozial moduan. Eusko Jaurlaritzaren datuen arabera, datorren urtean langabezi tasa 113 izango da. Hau da, milaka langile, milaka herritar langabezian geratuko dira, kalera joango dira. Eta horren aurrean zer egin behar du Urkulluk? Hori da galdera. Ba, lehengo lepotik burua. 2008an egin zuena, berriro ere artesiak atera eta murriztu. Eta hasi da dagoeneko esaten, ba, langileek sakrifizioa egin behar dutela. Eta guk galdetzen diogu Urkulluri, langile bakarrik? Aberatze handiek, enpresa handiek ez dute sakrifiziorik egin behar, Urkulluk ez duen zungura ere, hemen fiskalitate berri bat behar dela. Fiskalitatearen, zerga sistemaren erreforma berria behar dela, hemen bakoitzak ordaindu desan daukanaren arabera. Eta Urkulluk ez du hori entzungura, bakarrik aberatzak babestu gura ditu eta hori ezin da. Eta COVID-ak erakutsi digu, ba, orain dauzkaguna baino askoz ere zerbitzu publiko indartsuagoak, sendoagoak behar direla. Orain jendean inbertitzeko sasoia da, hezkuntzan, osasungintzan, industrian, berrikuntzan, baina Urkulluk berriro ere artasiak aterako ditu eta mozten hasiko da. Eta guk Urkulluri eskatzen dioguna da herritarrei egia esateko. Esan dezala noiz aterako dituen artasiak, dagoeneko hasi delako murrizketekin. Eta hori eskatzen diogu. Esan dezala noiz egingo dituen murrizketak. Guk Euskal Herria Bilduk konpromisoa hartzen dugu murrizketa sozialik egingo ez duen gobernua osatzeko.